Nik mugikorrik inoiz ez, tolestu daiteke nik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Jarraitzen du Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen tramitazioak gaur beste pauso bat emango dute alderdi politikoek zuzenketak aurkezteko izan duten epea amaituko baita argi dago korapilo nagusi bat badagoela. Hizkuntza ereduak testuan agertuko ote diren edo ez, hezkuntza itunean ez dira azaltzen, ez da Eusko Jaurlaritzak apirilean Eusko Legebiltzarrera igorri zuen hezkuntza lege proiektuan ere. Izan ere euskara ardatz duen sistema niztuna aipatzen dute. Hala, ikusteko dago EAJak PSEek aurkeztuko dituzten zuzenketetan zer jasoko duten euskararen presentziari buruz orain arte batzuek eta besteek esan dutena ez dator bat. Han artean Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzek esana du hizkuntza ereduei eusten diela proiektuak, ordea horiek berariaz aipatzea nahi du PSEek. Eusko Legebiltzarrean 2 urte daramatzate hezkuntza legea ontzen 2021ko urrian onartu zuten hezkuntza akordioa lortzeko lantalde bat osatzea eta 100 eragile inguru entzun ostean 2022ko apirilaren 7an izenpetu zuten hezkuntza legearen oinarriak jartzeko akordioa EAJak, Euskal Herria Bilduk, PSEk eta Elkarrekin Podemosik. Handik urte erdi ingurura iazko irailean hezkuntza legearen aurreproiektuaren zirriborroa publiko egin zuen Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak, eragileek ekarpenak egin zizkioten iazko udazkenean eta grebak eta protestak antolatu zituzten lege aurreproiektuaren aurkan. Azkenean apirilaren 25ean onartu zuen Eusko Jaurlaritzak hezkuntza lege proiektua, orain Eusko Legebiltzarraren esku dagoena. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea gaurkoan hezkuntza legea hizpide. Gaur zuzenketak aurkeztuta osoko zuzenketak eztabaidatuko dituzte osoko bilkuran ziur aski hilaren 19koan. Jada Elkarrekin Podemosik, PPek, Ciudadanosek eta Voxek aurkeztu dituzte. Printzipioz ez dira aurrera aterako eta zuzenketa partzialak eztabaidatzeko lantaldea jarriko dute martxan. Pentsatzen dut eta gure helburua da 3 alderdi politikoek babestea legea. Eta eskema horretatik ni ez naiz irtengo. 156 zuzenketa partzial hauek gainera adostasunerako abagune bat erraztu nahi dute eta gure iritziz hezkuntza komunitatearen eta euskal jendartearen nahia islatzen dute. Gauzak horrela bestelako iritza dute Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformako kideek goiz honetan zabaldu duten oharraren arabera, udazken honetan legebiltzarrean eztabaidagai izango den hezkuntza legearen proiektuak ez du emendakinen beharrik eta erretiratua behar du izan. Izan ere, haien ustez, proiektua privatizatzailea da eta ez du konpondu nahi sistemaren arazo nagusiena duala izataren ondorioz, segregazio sortzaile
etengabekoa izatea. Halako iritziari helduta protesta egin du goizunetan hezkuntza publikoaren aldeko plataformak Eusko Legebiltzarraren aurrean. Hori bakarrik ez, legearen aurkako mobilizazio berriak iragarri ditu ere. Manifestazioa egingo dute Donostian urriaren 29. Eta hezkuntzarekin euskararen bueltako korapiloa aipatu dugu lehenxeago, eta hizkuntzarekin lotutan bada besterik gurean. Kontseiluak eta behatokiak salatu dute Espainiako eta hegoaldeko erakundeak ez direla ari betetzen hizkuntza gutxituen ituneko konpromisoak. Leire Martinez kazetariat gu kameraren beste aldean, Iruñatik aipatu aferaren bueltako informazio gehiagorekin. Kaixo Leire, eguerdion. Eguerdion, Karol, zer moduz? Zuk aski ongi erranduzun gixan, atzo euroitunaren aplikazioari buruzko 6. ebaluazio txosten aurkeztu zuten Iruñan, eta kontseiluak eta behatokiak azpimarratu dutenez, euskararekiko urrak eta aunitz egiten da. Oraindik adibidez, errate baterako Nafarroko gobernuaren lanpostuen 3% soilik behar dute euskerazko profila, edota administrazioarekin prozedura elektronikoetan jarduteko 17% soilik egin daitezke euskeraz. Bertzale Txibiteren exekutiboak euskara sustatu beharko luke ere ofiziala ez den eremuetan eta unibertsitatean noski euskara bermatu. Europako Kontseilua duela 25 urte sortu zen hizkuntza gutxituen euroituna babesteko eta sustatzeko. Aurtengo agorrian, Espainiako gobernuak 2017-21 epean egindako urratsei buruzko autobalorazioa karrikaratu zuen, justoki 6. Orain, Europako Kontseiluko adituek iritzia emateko tenorea heldu da. Momentuz, Euskalgintzaren Kontseiluak eta hizkuntza eskubideen behatokiak haien irakurketa propioa egin dute. Eta guk horra adierazten direnekiko gure txosten propioa helaraziko diogu Europari. Batez ere, adieraziz, batetik hegoaldeko administrazio ezberdinek ez dituztela euskararekiko Europan hartutako konpromisoak betetzen, eta bestetik, oldarraldi judizialari buruzko ohartarazpen batzuk ere helaraziko ditugu Europara. Euroituna urratzen ari da. Europatik Espainiako estatuari 5. ebaluazioaren ondotik ezarri zitzaizkion bere halako neurriak martxan jarri behar zituen arren ez dira horretan ari. Nafarroko administrazioari dagokionez lanpostuaren 3% soilik dute euskerazko profila, eta prozedura elektronikoen 17% soilik egin daitezke euskeraz. Bertzalde itunaren 3. atalaren arabera, Txibiteren exekutiboak euskara sustatu beharko luke ofiziala ez den eremuetan. Afera da, ez dela hori pasatzen ari. Ereduko lerro berriak irekitzea oztopatzen baita, eta oraindik unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea bermatzeke dagoelako. Administrazioari dagokionez, botere judizialaren lege organikoak euroitunaren 9. ere ez du betetzen. Estatuaren administrazioko langileen artean, Nafarroan, 1% soilik daki euskeraz. 11 aurraketa euskararen kalterako. Bada Nafar gobernuari zuzendutako eskaerez Artezkiko 14 lan erakutsitan, falta direnak itzultzeko eskatute Artezkiko solidarioek itoizko urtegiaren kontra aritu zirenek azalpenak eskatu dizkiote Nafarrako gobernuari. Izan ere, Artezkin galdutako 17 lan falta dira, oraindik zer gehiago dakigu Leire? Bai, Karol, itoizeko urtegiaren defentsan 20 urte bete berri dira, justoki orain, eta urte hurrenarekin bat eginik herriaren defentsan sorturiko Artezki artelanen proiektuaren 24 pieza azaldu dira dagoeneko. Margolanak, paper gaineko lanak eta eskulturak dira gehien bat. Eta urtegiaren kontrako lantaldeak hainbat ekimen egin zituen eta horien artean izan zen Artezki. Eta bertara hainbat euskal artistek bertarako espreski sortutako lanpiloa jaso zuten, ala nola Zumetaren eskutik, Gorriti, Anda, Antxon Mendizabal edota Ana Mugetak sorturikoak. Pieza horiek ikusgai paratu dituzte orain, Iruñeko geltokin, eta orain artearen, memoriaren eta lurraren defentsan artelan guztiak bueltatzea eskatute, gisa horretan museo bat osa dezaten.
Itoizko eta Artozkiko herrien defentsan 20. urteurrena bete da urten. Urtegiaren kontrako 2 hamarkadatik gorako borroka luze baten azken mugarrietako bat da Artozki. Herriaren defentsan Artozki Artezki proiektua sortu zen. Herria sorkuntzarako, kulturarako eta arterako gune bihurtzekoa. Artearen eta kulturaren munduari egindako deia oso arrakastatsua izan zen. Eta egun gutxian, Artozkiko eliza museo bizia bihurtu zen, artelan, argazki, liburu eta diskoak bildu zituena. Duela gutxi, modu anonimoan, 31 artelanetatik 14 itzuli dituzte. Jose Luis Zumeta, Jose Ramon Anda, Dora Salazar edota Juan Gorritiren obrak dira bertzeak bertze. Gaurtik aintzin, urriaren 10 arte berreskuratutako obra horiek ikusgai izanen dira Iruñako geltokin, eta urriaren 20tik aintzina Agoizko kulturetxean. Bide batez, artearen, memoriaren eta lurraren defentsan artelan guztiak bueltatzea eskatu dute. Gisa horretan museo bat osa dezaten. Artozki Artezki ez da artelanen aldarrikapenera mugatuko, baizik eta urtegiak suntsitutako ibar eta herriaren memoria gorde asmoa du. Bukatzeko, urriaren 21ean, Agoitzen lurraren defentsa eguna ospatuko dute. Gaizlatuta berriz ekonomia arlora salto, pentsiunak borrokan dihardute eta beraien ohiko aldarriz gain bate egin dute adinekoen zaintzaren inguruan piztutako kezkarekin justu, zaintza sistema publiko duina eskatzeko, osasun sistemaren privatizazioa salatzeko eta KPIaren araberako pentsioen igoera aldarrikatzeko mobilizazioak egin zituzten atzo Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean azken honetan izan zineten, ez da, Leire? Bai, alaxe da, astelenero bezala Nafarroko pentsiodunak karrikara heldu ziren bere eskubideen alde borrokatzeko eta gutxieneko pentsioa eskatzeko. Manifestazioa udaletxetik abiatu zen eta haien eskakizuna da gutxieneko soldata izan dadila 1.080 eurokoa. Izan ere Nafarroan 50.000 personak baino gehiagok dute 1.080 eurotik berako pentsioa, gainera horietatik 76 emakumeak dira, hor ere ikusten da sistemaren arrakala, eta orduan pentsiodunek Nafarroako gobernuari eta parlamentuko talde guztiei eskatzen diete gutxieneko pentsioa ezartzea eta horretarako erabil dezatela 2024rako Nafarroako aurrekontuak duen diru horretatik atera dadila. Astelenero bezala pentsiodunak bildu dira. Pentsio sistema publiko duinaren alde borrokatzera. Aste honetan manifestazioa izan da udaletxetik abiatuta. Nafarroan 50.000 persona baino gehiagok 1.080 eurotik beherako pentsioa dute, eta horietatik 166 emakumeak dira. 1.080koa daukagu bat, hori da pentsio gutxieneko pentsioa, eskatzen duguna mundu guztientzako, ze adibidez Nafarroan 51.000 inguru pentsionistek kobratzen dute hori baino horretatik, 1.080tik bera, bai? Baina, eta horietako emakumeak 166 suposatzen. Imaginatu, zerrakala dagoen pentsioetan ere. Nafarroko gobernuari eta parlamentuko talde guztiei eskatzen diete onar dezaten gutxieneko pentsioa 1.080 euroraino osatzea. 2024ko Nafarroko aurrekontuan. Ekimenarekin gutxieneko pentsioa eguneratzeko aintzina pausoak eman nahi dituzte. Europako gutun sozialaren irizpidei jarraiki. Ondo da, Leire, informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu gaurko konexioa. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Deusetaz. Eta Nafarroan garela ekonomiarekin lotuta ere, azeleragailua zapaldu du Nafarrako Volkswagenek 2024tik aurrerako lan hitzarmenaren negoziazioa goiz hasi zen eta erritmo bizia jarri nahi du. Langile batzordeak eta zuzendaritzak 6 bilera egingo dituzte urriaren 19 bitartean hurrengo urteetako lan baldintzez, elektrifikazioaren ondorio sozialez eta ekonomikoez zein eta industria planaz hitz egiteko besteak beste.
beste. Aurreko asteko lehen bileran enpresak jada aurreratu zuen 2024ko erdialdetik 2025era arte 400 langile behin-behinean sobran egongo direla autoelektrikoaren produkziora egokitzeko prozesuaren barruan. Halaber, zehaztu zuen 2024an 250.000 ibilgailu ekoitzeko direla, 2025an 215.000 eta 2026an 200.000 inguru. Ordea 2026tik aurrera hasiko dira autoelektrikoak ekoizten, konbustiokoak ere egingo dituzte aurrerantzean elektrikoekin batera. Hala Volkswagenen asmoa da 2027an eta 2028an 350.000 auto egitea urtean. Helburua hori izanik Volkswagenek atzo zehaztu zuen abstentismoa, produktibitatea eta lehiakortasun kostuak hobetu behar direla etorkizunari begira. Edonola ere, bigarren bilera horretan ez du azaldu zehazki zer esan nahi duen horrek eta zer ondorio izango dituen langileen baldintzetan. Arabako Errioxan ondo dakite zein arriskutsua izan daitekeen ardoaren hartzidurak isurtzen duen gasa. Hartzidurak karbono dioxidoa eragiten du eta asko arnaztuz gero hilgarria baita. Igandean Lantzegoko Crespo Zabala upategian hildako 60 eta 61 urteko bi gizonak arekin pozoitu ziren. Hildakoetako bat porlanezko upel baten barrura erori zen eta ura sorostera joan zenean zendu zen bigarrena. 31 urteko beste herritar bat ere sartu zen upelean eta ura ere larri eraman zuten helikopteroz Logroñoko ospitalera. Atzoko sendagiria jaso zuen anartean. Karbono dioxidoa mehatxu ezaguna da ardogintzan, hain zuzen ere duela 3 urte beste 2 pertsona hil ziren modu berean La Puebla de la Barcan jasotako antzeko istripu batean. Espainia iparraldeko upategietan ere ohikoak dira horrelakoak. 2019an 3 lagun hil ziren Zaragozako upategi batean eta iaz bat Leonen. Lan arloko bestelako ertz batzuei helduta berriz abuztuan galdutako enplegua errekuperatzen ari da lan merkatua Hego Euskal Herrian. Orduan 3.000 langabe gehiago zenbatu zituen Espainiako enplegu zerbitzu publikoak, baina irailean 1.791 pertsona gutxiago daude langabezian. Azken urteetan ohikoa bihurtu da abuztuan enplegua galtzea eta irailean berriro sortzea, besteak beste irakaskuntzan aldaketa hilabeteak baitira. Hala, zerbitzuen sektorea izan da langabezia gehien jaitsi den sektorean. Abuztuan baino, 1.450 langabe gutxiago baitaude. Beste guztietan ere bera egin du langabeziak. Horrez gain, urte hasieratik gutxinaka jaisten ibili da kontratu mugagabeen ehunekoa, baina uztailetik errekuperatzen ari da. Urtarrilean 26 baino gehiago ziren, baina uztailean 21,5% jaitsi zen. Gora egiten hasi da ordutik eta irailean Hego Euskal Herrian sinatutako kontratuen 27,4% mugagabeak izan dira. Langabezia prestazioak jasotzen dituztenetan ere aldaketak egon dira, bera egin baitu inolako langabezia saririk jasotzen ez dutenen ehunekoak. Gainera, gizarte segurantza ere hasi da abuztuan galdutako kotizatzaien kopurua errekuperatzeko. Eta enpleguaz gabiltzala Euskal Herria Bilduren ustez lanbide indartzea izan behar da enplegu legearen xedea. Koalizioak 50 zuzenketa aurkeztu dizkio lege proiektuari eta enplegu politika pasiboen faltan legea mugatua izango dela dio. Gainera, lanbide zuzenbide publikoko erakunde publiko bihurtzaren kontra dago Euskal Herria Bildu. Enplegu legeak lanbide indartzeko balio behar du. Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzu publikoa bezala indartzeko balio behar du. Lanbidek egun duen izaera juridikoari eutsi egin behar dio, erakunde autonomo gisa. Figura horrek kontrol publiko eta gardentasuna
hobeto bermatzen dituelako. Lege proiektuak ordea zuzenbide pribatuko erakunde publiko bihurtu nahi du. Baina gu horren aurka gaude. 2011an lanbide sortu zenean horren inguruan egon zen adostasunari eutsi nahi diogu. Donostian berriz Zubietako erraustegiak su txiki bat izan du biolehortze plantan, kontrolpean da dagoeneko, baina ez da errauskailuak akatsa izaten duen lehen aldian. Aste honetako sutarekin, 5. sutea litzateke eta inguruko herritarrak kezkaz bizi dituzte horrelako berriak Udane Arbeo. Sute txiki bat piztu da astelehen honetan Donostiako Zubietako erraustegiko biolehortze plantan. Donostiako suhiltzaileek jakinarazi dute. Sutea arratsaldeko 6 aldera aurkitu dute, pilatutako hondakinetatik kea ateratzen ari zela antzeman dutenean, baina ez da sugarrik sortu. Instalazioko segurtasun sistemak hondakinen gainean ura botatzen hasi dira, eta Donostiako suhiltzaileek bertaratu dira sutea itzaltzeko. Suhiltzaile talde batek hondakinak urez bustitzen jarraitu du sutea berriro piztea saihesteko, eta garabi batek hondakinak tokiz mugitu ditu. Hau ez da Zubietako erraustegian gertatzen den lehen sutea. Azkena txikia joan den uztailean gertatu zen tamaina handiko hondakinen hobian. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioaren arabera, tamaina handiko hondakinak birrintzen diren zuloan piztu zen sua, mankomunitate batetik material sukoia deskargatu zelako. Ura ere etzen errauskailuak akatsa izan zuen lehen aldia. Gurasos plataforma gogoratu zuen gutxienez 4 sute izan zirela errauste plantan. Astelehen honetako sutearekin beraz 5. sutea litzateke. Inguruko herritarrek kezkaz bizi dituzte horrelako berriak, eta diote ezin dela esan keaz gain aperteko kalterik egonez denik, kea bera baita kalteak eragiten dituena. Xabier Mendiguren berezi hartu idazlea itzultzailea eta Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusioia inda. Haren behia bihar izango delarik arratsaldeko 4:00 8:00 Errekaldeko behatokian. Ezkeon jaio zen 1955 urtean eta euskararen inguruan eman zuen bizitza. Ikastolen mugimenduan ibili zen, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi izan zen, haren sorreratik 2010 arte eta Euskaltzain urgazle izendatu zuen Euskaltzaindiak. Trinkotze bat ekarri zion, nire ustez, eta trinkotze hori nabarmena da, alorraz batzutan oso garbi ikusten da. Talde txiki asko kartu egin ziren, zeregin asko metatu egin zen, eta horrek indarra eta segurtasun ematen zuen aurrera jarraitzeko. Hori izan zen eretzako konseilua. Azken batean, gutxi izatetik eta sakaban hartuta egotetik, denok metatzea bat eta denok indarrean aurrera joateko kemena eta adore izatea. Orain arte baino laguntza gehiago, indar metatzea handiago balortu behar dugula, ze azken batean helburua normalizazioa da. Helburua ez da jende talde bat tarteka euskaren alde biltzea leku batzuetan, baizik azkenean da hainbat enpresa eta hainbat denda eta hainbat tokitan euskaldunak euskaldun bezala eroso sentitzea eguneroko bizitzan, eta askotan ematen du, hau ez dela oso ondo ulertzen, ematen du batzuen interesa dela besteei kontrajarria, eta hori nik uste dut argitu eta garbitu egin behar. Honekin nazioartera salto, 3 hilabete baino gutxiago gelditzen dira Txilen konstituzio berria bozkatzeko oraingoan, baina aurrerapenak ez dira baiezkoaren aldekoak, alaxe azaldu digu Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak. Bigarrenez, bozkatuko dute konstituzio proiektuaren alde edo kontra. Duela urtebete, izan zen lehen bizikoa ezezkoak irabazi zuen eta oraingoan abenduaren 17an bozkatuko dute. Desberdintasunik nabarmenena Kontseilu Konstituziogilea eratzen dutenen profila da. 2022ko prozesuan gehiengoa ezkerreko indarrek osatzen zuten bitartean, oraingoak eskuina du buru.
Aurre ikuspenak ez dira baiezkoaren oso aldekoak, inkesteen arabera herritarrek ezezkoaren alde eginen dute, besteak beste kontseiluaren ganduten konfiantza faltagatik. Claudio Fuentes, zientzia politikoetan aditua da, eta bere ustez hurrengo asteetan eginen den kanpaina gakoa izanen da. Gainera, ezezkoak irabazten badu oso zaila, ikusten du 3. prozesu konstituzio gile baten eraketa kontutan izan da, hurrengo urtean udal hauteskundeak izanen direla, eta 2025ean hauteskunde orokorrak. Denbora kontran dutela adierazi hitz gutxitan. Eta bestetik, Maria Jose Naudon abokatuak dio, herritarrek ezezkoa bozkatzen badute aukera paregabea galduko dutela bere ustez, egonkortasun ekonomikoa eta politikoa lortzeko. Orain dagoen geldialdia nabarmenagoa izanen da orduan, bai eta jendearen asperdura honek izan ditzakeen ondorioekin. 2019ko protestak ditu buruan Naudonek. Beraz, hurrengo asteetan egoerak eta kanpainak hartzen duen norabidearen arabera, abenduaren 17an gertatuko direnak aurre ikusten halko dituzte adituek. Bada errezeloz begiratu dio zuzenketari. Honek hauan, eta, hauei erantzuteko Leslie Sánchez zuzenbide doktoreak dio genero arrakala ez dela berria Txilen, eta arrakala hori murrizteko lege konkretuak egin behar direla, ez dela, edo arrakala hori ez dela bakarrik desagertuko. Beraz, 150ko legeak defendatzen duena beharrezkotzat jotzen du. Gauzak horrela konstituzio berria abenduaren 17 mozkatuko denarren, urriaren 7 ere bada gorriz markatu beharreko eguna argi zergaitiei. Bai, urriaren 7an aurkeztuko du Kontseilu Konstituzio gileak proposamena eta adituen komisioak berrikusiko du orduan. Baliozkotzeko beharrezkoa den gutxieneko babesa lortzen ez badu, orduan komisio misto bat sortuko da eta aldaketak iradokiko dira hurrengo pausura salto egiteko. Txileren konstituzio berriaren bueltakoak ala kultur arloari heltzeko gurera bueltan urriaren 16tik 28ra egingo dute zinemakumeak gara jaialdia Bilbon. Emakumeek zuzendutako filmei ikusgarritasuna ematea du helburu jaialdiak hain justu ez galdu. ¡Marmari! ¡Violador! ¡Deja a las tías en paz! Bada honekin iritsi gara guran gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Ongi etorriak hemen saiora, amatasuna eta feminismoa uztartzen arilkatzen gora bera gabiltzan saioa. Oraindik ere hainoikoa zaigun bikote harremanik gabe ama izatea erabakizuen Maitanek. Guraso bakarreko familiek gora doazela berresten dute datuek, baina familia mota horretako familien errealitatea ikusezina zaigu oraindik. Nire kasuen ama izan nahi nuen aspaldiskotik, eta argi nuena zen ama izan nahi, baino bikotik ezpanu bakarrik izan nula, hori ere argi nuen. Nire ez, igual haunitzek ama izan nahi dute, baina ezkaute bikotik iberatiten dute, edo bakotxak bere realitatea du, edo bere egoeran arabera
eraikitzen du bere familia edo ingurue, bere kasuen nik nahi nuen eta argi nuen bikote gabe izanen nuela. Baina argi izan nuen bezala, duda izan dut beti eta gaur egun ere aurra izan eta gero, naiz eta izurrikitu. Duda hoi badut, zenbateraino den nik libre erabakitakoa ama nahi izatea, izan nahi izatea, edo zenbateraino den gizarteak andre izateagatik nire egin barren artean sartu duela ama izatea. Erdiak pasata dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Maitane Urizar, gure sarea elkarteko kidea. Kaixo Maitane eta ongi etorri. Zuei, eskerrik asko zuei. Haur eta gazteen kontrako abusuak gaurkotasun handiko problematika dira eta egoera mahai gainean jartzeko urriaren 7an haur eta gazteen kontrako sexu abusuak lan sareak ehuntzen izeneko jardunaldia antolatu duzue, zuek, gure sarea elkarteak eta Euskal Unibertsitateak elkarlanean. Zer duzu esateko bertatik? Bueno, berez, egun berezia da, lehenengo aldiz euskeraz egiten diren gaiarekiko jardunaldiak direlako, ilusio handiarekin hartu dugu jarduera hau, eta, ikusiko dugu, azken batean izenburuan ondo esaten den bezala, lan sareak ehuntzen, hori da azken helburua, gaiarekiko sareak sortzen hastea. Izan ere erabaki duzue, gai hori mahai gainean jartzea, ipatu duzu gainera, lehendabiziko aldiz izango direla jardunaldi hauek euskaraz, eta, gure sarea elkartetik emandako datuak oso gordinak dira, tartean, 5 haurretatik batek jasaten dituela sexu abusuak. Bai, gainera oso datu gordina da eta zaila sinesten, baina ulertu behar dugu 5etatik bat biztanleri osoari dagokion datu bat dela. Hau da, zaurgarritasun maila altuagoa izan, datuak areagotzen dira, ez? Kostatzen zaigu 5etatik bat hori onartzea, baina hori onartzen ez badugu ez dugu ulertuko 2 neskatoetatik bat dela desgaitasuna duten biktimetaz ari garenean, eta 3 mutikoetatik bat. Ez hau da, minimo hori onartu behar dugu gaur egungo egoeraren analisi kritiko bat egin ahal izateko. Gainera, arazoa oso larria izan arren, egun ez da lantzen haur eta gazteekin harramena duten langile guztako gradu, master edo barne formakuntzetan. Hori da azkenean arazo nagusia, ez digute irakatsi begiratzen. Guk ez dugu ikusiko ezer, lehenago gaiaz ez badigute hitz egin, ez? Adibidez, nik magisteritza ikasi nuen, haur eta lehen hezkuntza eta denetariko problematikak landu ditugu. Baina gai honetaz ez digute inolaz ere hitz egin. Eta kuriosoa da, 5etatik bat den problematika izan da, beste gai batzu eta hitz egin digute non prevalentzia askoz txikiagoa den. Baina gai hau azkenean ez, hor ikutzen ditu haurtzaroa, sexualitatea eta bereziki familia. Ez gure gizartean oraindik ere instituzioa den familia kontzeptu hori. Eta zergatik izan daiteke, gai hau ez lantzea? Ez dakit, nire ustez, handi batetan hori da, ez? Oso gai gogorra da, oso gai delikatua,
gu ere azkenean gatozen lekutik, ez? Nazioarte mailan ez izan gaia ikertzen, hemen ere beranduago, bai aurren kontrako tratu txarretaz ari garenean, tratu txar fisikoak, psikologikoak, hemen apurtzu bet beranduago tortzen zen, ez? Azkenean nazioarte mailan aurren interes gorena lantzen hasi zirenean, aurren kontrako sexu abusuak hemen diktadura batetan bizi ginen. Hau da, inolaz esan hitz egiten sexualitateaz, sexu erasoez ez da pentsatu ere, eta are gutxiago gehiengoa diren familia barneko sexu erasoez. Hori gero eta gehiago argiago ikusten da nire ustez, ez? Adibidez hemen hasi gara lantzen, hasi da gaia mahai gaineratzen, nire ustez urte batzuetatik ona argi ikusten da hori, ez? Berrietan agertzen dira, eta bar, baina kurioso izaten da, beti familia kanpoko sexu erasoetaz hitz egiten dugula, ez? Horroi hartzun handia izan zuen Salesianoseko kasuak, Basauriko entrenatzaioaren kasuak, Gazteluetako kasua, beti ari gara familia kanpoko sexu eraso horietaz, ez? Eta gainera are gehiago, esango nuke ikusgarritasun hori edo bizibilizazio hori ez dela moduren baten estruktura instituzionaletik etorri. Hau da, Basauriko kasua argitaratu zen, bizirauleak hartu zuelako bideo bat eskegitzeko esango nuke ausardia. Azkenean biktima gisa ari zara esposizio itzel baten aurrean jartzen, non argi dago jende askok laguntza emango dizula, argi dago ezakitu hori, baieztapen hori hain zuzena den, baina beste asko etorriko zaizkizu kontran. Eta beste asko kuestionatuko zaituzte, ez? Adibidez, La Manadako kasuan ere ikusi genuen bezala, ze egiten du neska honek ondo pasatzen, edo lagunekin ondo pasatzen biktima bada, ez? Osea, guztiz kuestionatua izango zara. Honekin esan nahi dut, hasi dala gai argitaratzen, biziraulek egin duten lan itzelagatik. Ez gizarteak gaia bere egin duelako, instituzioak gaia bere egin duelako, eta hori ez litzateke holan izan behar, ez? Azkenean, biktima hauek badaukate estigma itzela, baina haien erasotzailea bat, ez da familiakoa, eta bi, familia kanpokoa denean askotan biktima asko dago. Honek zezan nahi du, ez ala bakarra aterako, ez? Biktimek ere haien artean, nolabait ezatearren ekipo egin dezakete. Baina familia barnekoa ari zarenean, hor familiak daukan indarra, sexu eraso biktima batek daukan estigma, kulpa, eta areagotzen da, ez? Genero violentziakin gertatzen zen oso antzera, ez? Gauza bat da, kanpotik etorritako munstroa salatzea, eta beste gauza bat da, onartzea munstroa etxean zegoela, eta are gehiago, adibidez, aitaren figura denean erasotzailea, emazte oiantzako munstroa berak sartu zuela etxean, ez? Hor agertzen da lotza, agertzen da kulpa, genero violentziakin gertatzen zen oso antzera. Aipatu duzu, ez da? Familietik kanpoko erasoak direnean egia da, joan direla gizarterazten, baina oraindik etxean edo familia artean direnean ez dira ezagunak edo ez ditugu entzuten, baina egon badira. Noski, berez aitaren figura markatzen da erasotzaile nagusi bezala familia barneko sexu erasoetan. Familia barneko sexu erasoak dira gehiengoa. Gehiengo absolutua ezan daiteke 180 baten, 185 baten. Hau da, argitaratzen ari diren kasu horiek dira 115 hori. Familia oraindik gurean instituzio bat da, orain gutxi arte familian gertatzen zirenak familian konpondu behar ziren, eta diskurtso hori gizarteak zeukan. Hau da, ez? Azkenean antzekotasun itzela dago genero violentziarekin. Askotan emakume horiek ez ziren kuestionatuak, ez dakit nola esan, horrelako pertsona batekin elkartzeagatik, edo baizik salatzeagatik, ez? Hau etzen konpondu ez konpontzeagatik. Esposizioa, eta bar. Baina azkenean hori da ideia, planteatzea etxeko trapu zikinak, ez direla etxeko trapu zikinak.
arazo politikoak dira. Eta ez baditugu guztion artean abordatzen, ez dira inoiz konponduko. Gainera lehen aipatu dugu, ez da, irakasleak edo aurreekin edo gazteekin dabiltzaten pertsona horiek, ez dekotela askotan, formakuntza hori, eta formakuntza ezinbestekoa da, izan, nola reakzionatu, norengana jo behar duten jakiteko, eta hainbat kontuengatik, ez da? Bai, zalantza gabe, esan nahi dut, bullyinga izan da adibide bat, trata, adibidez kasuak dira beste adibide bat, baditugu protokoloak, baditugu, eta nire galdera da, zenbat trata kasu ditugu Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Bullyinga, eta bai trata, eta bai beste indarkeria mota batzuk oso garrantzitsuak dira, baina prevalentzia edo intzidentzia askoz txikiagoa izan da, babes estruktura itzela ezarri da, baditugu protokolo espezifikoak, baditugu gida espezifikoak, baditugu formakuntza espezifikoak, naiz eta berez aurren kontrako indarkeriaren gehiengoa helduengatik datorren. Berdinen arteko indarkeria, berdinen, nolabait esatearren, ez da nagusia aurrentzako helduengatik datorrena da, ez? Eta hori deigarri egiten da, ez? Hor hasi zen azkenean gure sarea konturatu ginenean, formakuntzetan, barne formakuntzetan, behin karreran ez baduzu lantzen ostean behintzat. Beste herrialde batzuetan formakuntza minimo bat izatea derrigorrezkoa da lan egin ahal izateko, ez? Baina hemen ez da txintik ere esan. Hasi gara, Euskal Herriko Unibertsitateak adibidez badauka, barne formakuntza bat, doakoa, langile, ikasle eta irakasleentzako, baina ez da derrigorrezkoa. Beti azkenean aterako da ikaslearen nahiangatik edo denboragatik ere askotan, ez? Eta ez da hola izan behar. Hau kurrikulumean sartu behar da, landu egin behar da, eta batez ere badagolako, nire ustez, mezu bat oso arriskutsua dena, dela, ea ondo azaltzen nahi zen, nik onartzen dut, detektatzeko problematika zaila dela, hori horrela da. Orokorrean zantzu fisikoak oso gutxitan egoten dira, sarketak berez minimo bat dira, gehien baten ukituak izan dira, baina sarketak egonda ere hauek konkluyenteak izatea zaila izaten da. Bada detektatzeko problematika zaila, horrarte ados. Baina egia da ere, baditugula datu batzuk, Save the Childrenek argitaratutakoak, non esaten diguten biktimak kontatu zuen, ez dira susmoak, kontatu zuen, kasuen 70%an ez zuen laguntzari jaso. Edo eta aur biktimak kontatu duen eskolen 85%ak ez zuen ezer egin. Ez askotan esaten da, detektatzeko zaila da, gehiengoa susmoak dira, bai eta susmoak ez diranean, eta errebelazio bat dagoenean, zergatik ez da ezer egiten. Eta hori ere aztertu egin izan da, ez dakitelako protokolorik dagoen beraien eremu profesionalean, ez dira gehiegi fidatzen jarduketa juridiko instituzionalean, hainbat beldur daude horrez. Eta horren aurrean, nik esaten dut, formakuntzetan askotan ateratzen den kontu bat da, ipuinak eskatzen dira, eta bar, ez, nik baditut ipuin asko, baina nik askotan galdetzen diet, nik ipuina ematen dutzut. Ez duzu prebentzioa egingo, detekzio goiztiarra da. Eta 4 urteko ume batek, jasotzen ari den bortxaketa kontatzen dizunean, eta are gehiago, bortxaketa hori jolas moduan planteatzen dizunean, zu badakizu bortxaketa bat dela, baina umeak ez. Prestatua zaude erreakzio hori kontrolatzeko? Badakizu ze profesionalen gana jo behar duzun errebelazio horren ostean? Badakizu zure eremuan protokolorik dagoen, eta orokorrean erantzuna ezetza da. Hau da, biktimari eskatzen diogu lan bat, guk gure lana egin baino lehenago. Ez, eta asko esaten da, eta benetan kezkatzen hau, hezkuntza sexoafektiboa guztiz beharrezkoa, ipuinen lanketa guztiz beharrezkoa, baina bereziki haurtzaroan, oraindik konnotazio sexuala ulertzen ez dutenean, errebelazioak eman daitezke. Zer egingo dugu errebelazio horiekin? Ez badaukagu babes sistema estrukturatu bat biktima horiek hartatu ahal izateko, ez?
nik beti dinot, lehenengo hasi behar gara profesionalen gandik, nik profesional giza jakin behar dut zer egin behar dudan, horretarako nire protokola oso ondo ezagutu behar dut, eta batez ere, lehen esan duana lansareak eguntzen, ez? Detekzio aurretik sortu behar dudan lansare hori, horrek lana dakar, eta detekzioa baino askoz arinago egin behar da. Gero, behin detekzioa eman da, kasua egoki hartatu ahal izateko. Zare, gehiago, naiz eta ondo hartatu, izan daitezke, egon daitezke hainbat egoera non gure esku ez dauden eta kasua gaizki amaitu. Prestatuak ez bagaude, are gehiago, ez da intentzio kontu bat. Legea badaukagu, protokoloak baditugu, ezagutu behar ditugu, eta nola aplikatu behar diren jakin. Baina lanketa hori ez badugu egiten, gerta laiteke jarduketa abusua bera, baino min gehiago sortzea biktimarengan, ez? Lanketa aipatu duzu, formakuntza ez dagoela derrigorrezkoa, eta ez dakit erakundeen gana jo duzuen, formakuntza hori hautazkoa izan beharrean, derrigorrezkoa izateko. Instituzioak, erakundek edo gobernuak badakite derrigorrezkoa dela. Hori gainera, lopibi aterazenean aurren babeserako legea titular bat zen, ez? Derrigorrezko bihurtu da formakuntza. Formakuntza derrigorrezkoa zen, ja, lehendik. Orain beste gauza batzuk markatu dira, non, ja, oinarria bageneukan, ekipo espezializatuak, ikuspuntu feminista bermatua egon behar dela ziurtatu behar da, eta bar. Baina egia da, nire ustez formakuntza horiek orokorrean oraindik ez daudela sortuak, are gutxiago euskeraz, eta are gutxiago gure testuinguru konkretura egokituak, ez? Hau da, ez da berdin estatu mailan Extremaduran kasu bat detektatu, edo Euskal Autonomia Erkidegoan, non gure diputazioak ditugu, gure egiteko konkretua dekogu, ez? Eta hori sortu behar da. Eta are gehiago, nire ustez formakuntza horiek beti bermatu behar dute evidentzia zientifikoa. Eta evidentzia zientifikoa bermatzen du unibertsitate publikoak. Orduan, hor badago, bide bat egiteko nire ustez horrela izan behar dena, ez? Ezin dezakegu gauzak errazago itarren edo azkarrago pausu batzuk saltatu, ez? Izan behar da, unibertsitate publikoak sortutako, diseinatutako eta implantatutako formakuntza bat lehenengo profesionalen gandik hasiko dana, eta gero, azkenik joko dugu umeen gana. Hezkuntza sexoafektiboa, nahiz eta gure karreran ez den landu, badira gaur egun barne formakuntzak, irakasleek badituzte barne formakuntzak. Derrigorrezkoa izan beharko litzateke, baina behintzat hautazkoak badituzte. Baina gai honekin adibidez, oraindik ez dekogu ez da hori ere. Badago hautazko formakuntza bat, hezkuntza departamentuak ematen duena, UEU hasi da formakuntzak sortzen, baina oraindik hezkuntza departamentuko formakuntza adibidez urtean behin da, eta 40 plaza dira. Eta entzuten duzunan ez, baina oso zaila da eremu profesional guzti bat formatzea. Oso zaila da, urte honetatik ona, hainbat proiekturekin ikusi dugu egin daitekela, ez? Hor daukagu berdinen arteko violentzia kudeatzeko formakuntza derrigorrezkoa izan dana, hor baditugu hainbat adibide, non ikusten den egin daitekela nahia dagoenean, ez? Azken batean, borondate politikoa da ez da. Eta, larun batean, jardunaldiak eskiniko dituzue, gai hau mahai gainean jartzeko, baina horrez gain, guztien artean sexu abusuen oinarria den sekretua haustea ere bada zuen helburutako bat, ez da? Bai, lehenengo pausua nire ustez da gaia mahai gaineratzea, ez? Hau da, gaur egun biktima izan diren hoiei, helduei azaltzea hau guztion arazo bat da, hau normaltasunez hitz egin daiteke, eta normaltasunez abordatu. Beste problematika batzuk bezala. Ez? Baina, zu konturatu, badaudela bizirauleak, non uste zuten hau familia guztitan gertatzen zala, berez ezagutzen dut, biziraule bat, bera biktima izan zen, baina ez bakarrik bera eta bere 3 anaiak ere. Eta batak, etzekien bestea abusatua izan zela.
Imaginatu zelako bakardadean eramaten duzun trauma, ez? Genero violentziakin sortu izan dira, guneak, biktimak elkarri laguntzeko, eta olako ekintzak, hau da, lehenengo ikusgarri egin, lehenengo planteatu arazo politiko bezala, non guztion artean landuko dugun, eta horre ere kentzen duzu estigma hori nire ustez nola baitez, arraroa zarela, nire hau gertatu zait, baina nire zeo zergatik, ni ez nagolako ondo, ez nago guztiz ondo, nire familia zegoen guztiz ondo, ez, hau oso problematika ohikoa dela esan dezakegu, berez bostetatik bat aukera itzelak dituzu. Eta are gehiago, zenbait eremutan mugitzen bazara, desgaitasuna duten aurrak, sisteman sartuta dauden edo justizia sisteman sartuta dauden gazteen artean ere, neskatu eta sari zarenean ia erdira, heltzen dira, ez? Eta are gehiago, Peredak egin zuen ikerketa hori eta berak komentatzen zuen, ez? Nola biktima bati galdetzean ze gertatu zaizun, biktimak ez zuen galdera ulertzen. Ze beti galdetzen zioten zer egin zuen berak. Ez zer egin zioten. Orduan, hortik hasi behar gara, ez? Berez, ez daukagu ez da diagnostiko bat. Daukagu prevalentzia ikerketa bat, orain dela 20 urte, baino gehiago eginda estatu mailan, eta ez dago besterik. Ez dago besterik. Gero, bostetatik bat datu hori atera zen Peredaren ikerketa batetik, eta berez, ikerketaren izenburua nahiko esanguratsua da. Bostetatik bat, galdera ikurrarekin. Ze oraindik ere, datu hori kustinatzen bada, nola, onartu ahal izango dugu, bezala familia desestrukturatutan gertatzen, kolektibo konkretu batzuetan, non kokatzen dugun aurren kontra sexuerazoak egiten dituen hori munstro berde hori bezala, ez? Non badauka kartel bat aurpegian, esaten duna ni erasotzailea naiz, eta hori ez da horrela. Azkenean, lehen komentatu dudan bezala, genero violentziakin zeuden mito gehienak betetzen dira gai honekin ere, ez? Osea, Save the Childrenek esaten zuen, familia barneko sexu abusu kasuen 83an azaleko familia harmoniontsuak ziren. Profesionalek ere, oraindik uste dugu, familia txukuna, jatorra, ez? Non familiako kideak oso ondo konpontzen diren, eta bar, horre ezin daiteken hau gertatu. Eta horrela, detekzioa ere, saiesten gaude, berez, babes zerbitzuek detektatzen dituzten kasu gehienak oso larriak dira, familia desestrukturatu horietan, eta bar, ez? Hori mediku forentzek ere esaten dizute, oraindik itxarotenago kontsulta pribatuetatik bidalitako kasuak hartatzea, edo eskola pribatuetatik bidalitako kasuak, oraindik ere ez dituztenak jaso. Horregatik azken batean, gai hau hainbat ikuspuntu ezbendetik lantzea ezinbestekoa da, eta gainera jardunaldi hauek ez dira ikastaro bat izango, ez da? Baizik eta gaian sakontzeko eta gaian lantzeko jardunaldi batzuk, baizik. Bai, azkenean planteatzen genuen jardunaldia lehenengo batez sentsibilizazio hasiera batekin, ez? Gaiak dituen datuak plazaratuz, eta bar, eta gero jarduketa landu nahi genuen. Baina beti ere kontutan hartuz ez dela ikastaro bat, ez da formakuntza bat. Guk hastapena egingo dugu, lehen gaian kokatu, jarduketarako oinarrizko ezagutzak izan, baina beti ere kontutan hartuz jardunaldi bat dela, ez da ikastaro bat. Hau da, zara hortik aterako jakinda nik gizarte langile gisa zehatz-mehatz ere egin behar dut, edo bai eskaini nahi ditugu oinarri batzuk, bai erreferentzia batzuk, non gehiago sakundu daitekeen, eta batez ere eremu profesional desberdinetako pertsonak ekarriz, ez? Uste dut guztiok oso argi daukagula, edo guztiak ezertzen garela mahai batetan, edo gai hau inoz ez dela berez mugituko. Hori asko gertatzen da, ez? Guk aurkezpenetan beti daukagu diaposite bat, non kotxe bat, elefante bat sartzen den ferreteria batera, ez? Eta uste dugu ondokoak dena apurtuko duela eta dena hankaz gora jarriko duela. Baina hori da lehenengo gauza onartu behar duguna. Eske ondokoarekin eseri behar zara lan egitera. Eta ez gara etorri lagunak egitera.
azkenean, zuk badituzu ere profesional batzuk, haiekin koordinatu behar zara, eta ez aukera bat. Bai, ala bai. Zinez, aurren interes gorena beten nahi badugu, ez? Askotan, ahoa betetzen zaigu aurren interes gorena, aurren ongizatea eta barretagar, baina gero ukatzen dugu ondokoarekin ezeri bar garela. Edo horrela egiten dugu, edo ez dugu interes gorena batez ere beteko, ez? Nik askotan esaten diet, zuk gerta daiteke zure protokoloa ondo betetzea eta aurreaz babestea. Hauek oso kasu konplexuak dira. Non sartzen diren hainbat faktore, zure eskuetan ez daudenak, hor faktore izugarri garrantzitsua da, ere, genero estereotipo itzelak daudela gaur egun ere, ezagutza falta itzela dago, beti ere, nik hori askotan ikusi dut, genero biolentziarekin erratzen gara, eta igual planteatzen dizkidate formakuntzetan genero biolentziarako sortuak dauden errekurtsoak, epaitegi bereizi bat dago, genero biolentziarako. Kasu hauek ez dira genero biolentziako epaitegi batetan ebatziko. Osea, La Manadako kasuan bortxaketa batetan jolgorioa ikusten zuen epai horrek epaituko ditu kasu hauek. Ez? Orduan, grabaketa bat izan da. Eta biktima heldu bat, non badaukan diskurtso garatu bat, non badaukan oso errelato nolabait esatearren landua, naiz eta trauma egon, naiz eta ez da 6 urteko hor bat. Ez du bere erasotzailea maite. Ez da eraso horren, ez dut esango erantzule sentitzen, ze guztiak sentitzen dira erantzule. Baina hemen ari zara problematika batetaz hitz egiten non erasotzaileak lortuko duen aurrak bera ikusi nahi izatea. Hori kaleko erasotzaileekin ez da gertatzen. Orduan, kulpa are handiagoa da. Ez, gainera, esan dugun tabu horren aurrean, biktima daukan diskurtso bakarra erasotzailearena da. Emakume helduekin, emakume helduak badakite edo badakigu nolabait gure arropak ez duela eraso bat ekartzen. Edo gauean kalean egoteagatik ez dugu eraso bat merezi. Edo, baina kasu hauetan, non erasotzaileak esaten dien, zu bilatu zenidan, zu etortzen zinean. Edo nik erasoak egiten ditun gozokien truk, eta zu etortzen zinen. Gozoki gehiagoren bila ez, edo orgasmo bat izan zenuen. Azkenean, asko nahazten dira plazerra eta erantzun fisiologiko arrunt bat. Hau da, zuk genitalak igusten dituzunean, zure gorputzak erantzun fisiologiko bat egiten du. Baina, karo, zure erasotzaileak azaltzen badizu hori plazerra dela, ondo pasatu duzula, eta hezkuntza sexoafektibo faltan ez daukazu beste diskurtzorik, hori da zuk eramaten duzun diskurtzoa. Izan ere, gizarte kontziente izatearen ondoetako bat izan daiteke, 10 kasuetatik bakarrik bat detektatzen dela, eta horregatik ezinbestekoa da gai ardigunean jartzea eta sentsibilizazio hori egitea. Maitane, denbora barik gelditu gara, eskerrik asko gurean izategatik, Maitane Urizar, eta goratzearren, urriaren 7an, haur eta gazteen kontrako sexu abusuak lan sareak ehuntzen izeneko jardunaldia izango dela, eskerrik asko gurekin izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, eta gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Jonanza, orain arte. Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Hau ekipo, nisa sakarra nahi, eta gutxutia aurkeztu ez gara betirako, eta duen azken singela, Lurrikarak album barruen dagoena, eta hori,
laguneri, familizeri, benetan maite duen pertsona guztizeri dediketa dagoen abesti beta, eta gure txikitzeko momentu hori bai, oso lotute duen abestize, eta bueno, animeten txuti edan hori, bizten 11 telebista, eta ikusteko programa honetan, bideoklipe, oso bat. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten, eskuak zikin baina gaso barik, iuntzea heltzen zen arte, azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten, lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer ingabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer ingabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna, naiztakanak agertu buruan, nik beti izango dutume bat barruan. Pintxo abesten, eta orain goizeko pintxoak ez ditat errezak hau benetik kentzen. Zenbat aldiz erori ginen, baina malmuzu batek dena sendatzen zuen. 10 urtekin astronauta bat izan nahi, eta orain zeroa igutu gabe izarrez inguratzen naiz. Bekira ze ondo, gauden orain, batzutan egar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten, eskuak zikin baina eraso barik, iuntzea heltzen zen arte, azken egunean dena ikasten, txuletak poltsiko antolesten, lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta ez geldituko ezer gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta ez geldituko ezer gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Originaliza esa cara. Ongi etorriak hemen saiora, amatasuna eta feminismoa uztartzen arilkatzen gora bera gabiltzan saioa. Oraindik ere ainoikoa zaigun bikote harremanik gabe ama izatea erabaki zuen Maitanek. Guraso bakarreko familiek gora doazela berresten dute datuek, baina familia mota horretako familien errealitatea ikusezina zaigu oraindik. Nire kasuen ama izan nahi nuen aspaldiskotik, eta argi nuena zen ama izan nahi, baino bikotik ezpanu bakarrik izan nuela, hori ere argi nuen. Nire ez, igual haunitzek ama izan nahi dute, baina ez baute bikotik iberatiten dute, edo bakotxak bere realitatea du, edo bere egoeran arabera eraikitzen du bere familia edo ingurue. Nire kasuen nik nahi nuen eta argi nuen bikote gabe izanen nuela. Baina argi izan nuen bezala, duda izan dut beti eta gaur egun ere aurra izan ta gero, naiz eta zurrikitu. Duda hori badut, zenbateraino den nik libre erabakitakoa ama nahi izatea, izan nahi izatea, edo zenbateraino den gizarteak andre izateagatik nire egin barren artean sartu duela ama izatea.
Ordu batak pasata dira eta sozialdariari ekiteko unea heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira eta Jon Antza. Kaixo bioi eta ongi etorri. Eskerrik asko. Hezkuntza legearen bueltakoekin hasiko dugu, izan ere, azken momentura arte negoziatzen ibili dira, baina, azken berrien arabera, EAJak eta PSek akordioa lortu dute, hezkuntza legeari egindako zuzenketa partzialak adostu dituzte, egia da, ez dakizkigu zehatz-mehatz zeintzuk izan diren zuzenketa horiek, baina badakigu hizkuntza ereduak mantentzen direla, hau da, A, B eta D ereduak. Ez dakit, gaia jarraitzeko aukera izan duzuen, azken orduko albistea da, orduan, justo irakurtzen ari naz, nire diario.eseko lankideak atera dituzten, berriak ez. Eta esaten duten arabera, EAJak aipatzen dau ereduak mantentzen direla, A, B eta D, hau da alderdi sozialistak, berak nahi zuen asan, ez? Azkenean euren artean, ez gobernuko bi alderdien artean, zegoen hor keska, ez? Eta arazoa hori izan mantendu, ze lehenengo 2022an lortutako akordioak eredu horrekin bukatzen zuen, ez? Eta, bebai, gaztelera eta euskera izango dira, esaten den moduan, ez, lenguas vehiculares de aprendizaje, ez dakit eser ez da nahi dagoen justo, baina bai, hemen euskara ardatzen nagusi ez da, ez dute lortu, edo behintzat akordio honetan ez dute lortu, eta da EH Bilduk nahi zuena, baina bai, konpromesu bat, non bi urte pasata, gobernuak lortu beharko dauela, marko plurilingüe hori euskara ardatz moduan jarrita. Eta hori imaginetan dut da EH Bilduk eskatu duena, ez, akordio honetara heltzeko, 12etan lortu behar zuten akordioa, ez, eta oso denbora gutxian, ez dakite 11ak eta pasata lortu izan dute akordio batera heltzea, bilera asko izan da, eta itxarongo beharko dugu, justo dana jakitzeko ondo, ez, baina behintzat, hau da esan dezakeguna. Ia 2 urte igaro dira, lehenengo negoziazioak eta agertu edo lantaldea sortu zenetik, hezkuntza legea ontzeko. Aipatu dugu, ez da, hasiera batean euskera jarri nahi zutela erdigunean, baina azken zuzenketen arabera badirudi hezkuntza lege honetan, momentu honetan gutxienez, euskara ez duela izango erdigunean hezkuntza legeak. Ikusi marko da, duela aste batzuk, Arnaldo Otegik esan zuen, alderdi sozialista gabe ere legeak aurrera egingo zuela, Urkullu duela aste gutxi esan zuen EH Bildu gabe ere legeak aurrera egingo zuela, beraz, nolabait bagenekien legeak aurrera egingo zuela, ezta? Konfirmatzen baldin bada edo baiestatzen baldin bada Eusko Alderdi Jeltzalea eta alderdi sozialisten arteko akordio honen edukia horretan oinarritzen dela, eta hori ikusi egin beharko da orain, ni pixkat prudente izango nintzateke. Pixkat kontrasenan ereko nintzateke igandean Jokin Bildarra sailburuak Errenterian ikastolen festan esan zuenarekin. Eta esan zuen, euskara gehiago eduki behar zuela hezkuntza legeak, ez da egia da, horren interpretazioa bat baino gehiago edo izan daitekela. Nik uste batetik euskalintza sarretu egingo dela, EH Bildu guztiz kontrako jarrera hartuko dela, hau baieztatu egiten baldin bada. Eta okerrena da, hipotekatu egiten dela, iraganeko akatsak berriz egiten direla euskararen normalizazioan, eta hipotekatu egiten da, herri honen normalizazioa, ez da, zena dut hizkuntzari dagokionean, ez? Eredu horiek mantentzeak ez daukalako ez buru eta ezanka momentu eta erretate eta kontestu honetan, nolabait definitu dezake bere garaian baietz, nik uste dut ezet, baina ikusiak ikusita, eta ja pasa dira hamarkada batzuk, ikusiak ikusita, ez daukala zentzurik. Orduan alderdi sozialistak badirudi presio bat egin duela, ez dakigu oso ondo zeren truke edo nola lortu duen hori horrela izatea, baina baieztatuko balitz oso albiste txarra bai. Euskal Eskola Publikoak Arro plataformak urriaren 29-rako manifestaziora deitu du gaur goizean, izan ere, hezkuntza lege honek arrabotza eman du. Entzungo ditugu orain adierazpen batzuk, izan ere Joseba Egibar egonda Euskadi Irratian gaur goizean, zuzenketa hauek adostu baino lehen egindako adierazpenak dira, baina entzungo ditugu eta orain egingo dugu balorazioa. Pentsatzen dut eta gure helburua da 3 alderdi politikoek babestea legea.
eta eskema horretatik ni ez naiz ertengo. Legebiltzarrean egin behar ditugun aleginak ingo ditu, baina zuzenketa aztertu, begiratu, nun egon daiteken uztarketa ebatzi eta aurrera. Nik uste hiru alderdi politikoak egon behar deula lege horretan. Bueno, ikusteke dago, ea hiru alderdi politiko horiek egongo diren lege horretan edo ez, baina, bueno, egia da, arrabotza eman duela hezkuntza legeak, eta, bueno, hori bai, Jaurlaritzaren helburua bazen, agintaldia amaitu baino lehen onartzea. Bai, lege hau garrantzitsuenetarikoa edo garrantzitsuena izan da, ez, legealdi honetan, ez, eta azkenean, alderdi bakoitzak bere nahiak zituen, edo bere proposamenak, eta adibidez, bai, egia da alderdi sozialista justo eredu linguistiko honetan jarri zauela pixua, ez, eta B ereduak mantendu nahi zituen, hau egia baldin bada, hola lortuko dute, EH Bilduk bere aldez Euskara ardatz nagusi moduan jarri, eta Elkarrekin Podemos iu, segregazioaren arazoa konpondu, eta eskola publikoa justo ardatz nagusi moduan mantendu. Orduan, honekin, nire ustez Elkarrekin Podemos iu, ez da egongo alde, akordio honen alde, eta ikusiko dugu zer proposatuko duen, behar bada enmienda bat jarriko dute, ez, baina bai nahiko nuke ez justo jakitzea zeintzuk izan dien akordio honen zehatz-mehatzak, eta jakitzea bai EH Bilduren jarrera, ez? Zergaitik honen alde egiten dau, eta zer proposamenak. Imaginatzen dut, ez? 2 urteetan nahiko dutela, edo behintzat horri begira egin dutela akordio hau, ez? Nahiko dutela Euskara ardatz sartzea edo sortzea modelu honetan, ez? Baina ez dakit 2 urteetan promesa moduan, ez? Edo ez dakit justo gobernuan konfiantza handia izango duten ala ez, hau lortzeko, baina behintzat hemendik kanpotik eta dana ondo zehaztu gabe, oso ondo ez da ikusten. Ez dut ulertzen dut behar bada bai asociazioak, bai langileak ere eta sindikatuak honen alde egotia. Dakiguna da, EH Bilduk 156 zuzenketa aurkeztu dizkiola lege proiektuari, eta Elkarrekin Podemos iuk berriz, osoko zuzenketa bat, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos iuren adierazpenak entzungo ditugu, eta honelduko diogu gaiari. Lege proiektu honek publikoa erdigu. Gaur esan dezakegu, hezkuntza akordioari fidelak izanik, eskuartean dugun lege proiektua hobetuko duten 156 zuzenketa partzial aurkeztuko dizkiola Euskal Herria Bilduk. Hezkuntza akordioan, gure hezkuntzaren oinarriak definitu bagenituen, hezkuntza lege honek oinarri horiek zehaztu eta arau bilakatu behar ditu. Aurkeztu ditugun 156 zuzenketa partzial hauek, gainera, adostasunerako abagune bat erraztu nahi dute, eta gure iritziz, hezkuntza komunitatearen eta euskal jendartearen nahia islatzen dute. Lege honek buelta egin behar duela gobernura eta gobernuak berriratzi egin beharko lukeela. Zergatik, uste dugu hau, zergatik osoko zuzenketa, guretzat nondik hartu ez dago lege hau. Alde batetik testu txarra da, ez da testu hon bat. Beste alde batetik ez dauka diagnosi zuzen bat egoerarena. Eta diagnosi zuzen bat gabe nekez aurkituko dira behar dituen, gure hezkuntza sistemak behar dituen erronkei erantzun egokia. Ez dio, erantzun egokia ematen dauzkagun erronkei. Lege honek, gainera, zergatik atzera bota, lege privatizatzailea dalako. Privatizatzailea da eskola publikoaren kontra egiten duen heinean. Hasiera batean, IAJak, Elkarrekin Podemos iuk, EH Bilduk eta PSek lortu zuten aurre akordio bat lege proiektu honen inguruan, baina, zantzu guztien arabera, entzun dugun gorrotzat egia ez da, badirudi Elkarrekin Podemos iu, akordio hortatik edo lege proiektu hori ez duela babestuko. Bai, Podemosen ibilbidea hezkuntza legean expediente X, ez? Bezala kosta egiten da jarraitzea pixka bat beraien posizioa.
uste ez daukala, ez dela egia Gorrotxatek esaten ari dena, ez testua ona edo txarra den, esplikatu emarezuna zergatik den txarra, ez? Txarra iruditzea ondo iruditzen zait, ez? Hezkuntza legea ez da privatizatzailea, nolabait esateko, ez nik personalki ez da niri gehien gustatzen zen hezkuntza legea, baina iruditzen zait Podemosentzat akordioen oinarriak egokiak baldin baziren, esan beharko duena da, zehazki zer ez da torren bat akordio horretan egin denarekin, baina nik uste dute Podemosek baloratu dela posizioa goitibera aldatzea gai honetan ere, ez da. Gero, uste dut, EH Bildu ez duela babestuko noski eredu linguistikoen gai hori, ez du babestuko, eta gainera EAJaren sektore zabal batzuek ere ez luketela babestuko, beste gauza da EAJak zein den hartzen duen erabakia, ezta? Alderdi sozialistak, nolabait nazionalismotik hartutako posizioa hasieratik, oso ideologiko, oso euskeraren inguruan dagoen oldarraldi baten barruan ikusi behar dena, baina uste hor Joseba Egibarrek esan duena importantea, guk nahi dugu hiru alderdiak hor batera egotea, hiru alderdien adostasun bat egotea, zeren alderdi sozialista eta EAJaren arteko akordioa izango balitz bakarrik, Urkulluk esan zuen bezala, hemen dago sekulako arriskua, datorren udaberrian hauteskundeak egin ondoren, bi alderdi horiek gehiengorik ez eukitzearena. Imaginatu dezagun, onartzen dela hezkuntza lege bat, belaunaldi oso baterako, edo ezakitzen bat urtetarako perspektibarekin, 25-30 urteko perspektiba batekin, gutxiengo politikoan dagoen gobernu bateko onartua. Beraz, EH Bildu bai ala bai sartu garute, zen bi aktore klabeak dira EH Bildu eta EAJ, eta beraz, Egibarren hitz egin, nik uste hortik doa zela. Hezkuntza lege horren iraunkortasuna zalantzan legoke eta oso zalantzan. Orduan, ikusiko dugu zer gertatzen den orain emendakinen negoziazio fase honetan, baina hizkuntza eredu horretan buru gogor jartzen bari bada Alderdi Sozialista eta EAJ, ez dut ikusten EH Bilduren babes bat edukiko den, bentsat emendakin horietan ez. Ikusiko dugu orduan, alderdien artean zer gertatzen den, baina egia da eragileek salatu dutela hezkuntza lege hau, eta lehen aipatu dut ezta, urriaren 29-erako Euskal Eskola Publikoaz Arro Plataformak manifestaziora deitu du Donostian, arratzaldean, besteak beste, hezkuntza lege honek euskara ardatz ez duelako, eta sistema publiko-pribatua betikotzen duelako. Gaur goizean agerraldia egin dute Gasteizen, adierazpenak entzungo ditugu, eta orain emango dizutitza. Euskal Eskola Publikoa Sarroren adierazpenak entzuteko aukerarik eduki dezakegu. Ez dakit, jarraituko dugu orduan, ipatu dugu ez, Euskal Eskola Publikoaz Arro, euskara ardatz ez duela salatu du, eta sistema publiko-pribatu hori betikotzen duela ere. Egonaz, gehiago irakurtzen, akordioari buruz, eta hemen bebai jartzen dau, eredu plurilingüe horretan, bilingua ofizial eta atzerritarra egon behar dela bebai, hau da ingelesa. Hortaz, zentzu honetan, ez dira besta eskola publikoko eragileak honen alde egingo, hiru lenguak jartzen die, hiru hizkuntzak jartzen die era berean, edo behintzat saiakera bat dago, hirurak era berdin batean jartzen, eta hori euskara ardatz moduan kentzen dago, edo behintzat euskararen erabilera urritzen dago, hemen kontuan hartzen badago, euskararen erabilera, gaztelaniaren erabilera, baino askoz gutxiago dala, eta euskara babestu nahian, bebai ingeleza jartzen baldin bada, beste bien parian, hor arazo bat egongo litzateke, eta ez dakigu sistema edo lege honek hori babesten baldin bada, nik ez dut esaten ingelesa jakitea edo ikastea garrantzitsua ez denik, bada eta egia da, gazteleraren erabilera, ulertzen da, gizarte honetan, baina ez dakite hizkuntza sistema edo hizkuntza legean ulertu alda, Ni adibidez euskara ikasi nauen ikastolara joan nintzalako. Nire familian euskara ez dakite eta tamalez ez dute hitz egiten. Hortaz,
nire ustez hezkuntza lege batek eta bai hezkuntza sistema bat hori lortu edo behintzat saiakera bat egin beharko dau, hori lortzeko, Euskaldunok jaio ez garenok euskaraz hitz egitea eta euskaraz ikastea. Eta hau ez dakit hemen lortzen den. Behintzat oso zaila ikusten dut. Ikusiko dugu, orain badirudi baditugula eragileen korteak, Euskal Eskola Publikoak gaur egindako adierazpenak, ea entzuterek ditugun? Lege proiektu honek publikoa erdigunean jartzen duela dioen arren, guztiz gezurra dela diogu guk, eskola publikoko eragile guztiak kontran gaude, legenoen kontran gaude. Esaten dugu ez dugula ekarpenik egiten, gauza da, ekarpenak egin ditugula, baina ez dituztela kontuan hartzen. Legea guztiz privatizatzailea izango da, sistema dual segregatzailea ez du inondik inora ekidingo, baizik eta indartu egingo du, eta gainera euskara ez du erdigunean jarriko inondik inora. Sistema segregatzailea indartuko duela adierazi du, euskara ez duela erdigunean izango, ikusteke dago hainbat kontu, azken batean zuzenketa horien nondik norako guztiak ez ditugu, baina egia da eragileek askotan desadostasuna agertu dutela. Bueno, Eskola Publikoa Sarro plataformatik, badakizue, gehiengoa daukan sindikatua lab, atera egin dela hortik ere, beraz, eragileen artean hor, iritzian iztasuna ere, nahiko zabala dela, ezta? Nik uste, hezkuntza lege honetan adostuta dagoena, bai oinarrietan eta bai gero legearen garapenean, ezta? Da, hain zuzen ere, kontrako norabidean pausoak emateko neurriak hartzea. Ezta, hori da onartu dena eta hori da irikiden bidea, beraz egia guztia esan beharra dago, nik ulertzen den horretik esatea, hezkuntza guztiak izan behar du estatuaren kontrolpean dagoen hezkuntza. Hori da posizio bat, eta izanetik legitimoa eta definitua da. Nik uste minoritarioa dela politikoki momentu honetan, baina oso legitimoa iruditzen hori defenditzea. Baina horrek ez du esan nahi, esaten duenak herri ekimeneko hezkuntza proiektuak direnak, muga administratiboa gainditzen dituztenak, horiek ere ekarpen bat egin dezaketela esaten duten proposamenak privatizatzaileak direnik. Esan dut, batzutan egiten dugula mutur batetik bestera pasa, eta saiatzen gara saltzen berez ez dagoena. Euskararen kausan, erabat bat natorre zurekin, nik uste dut, hemen kontua euskara ikastea da eskubide demokratiko bat. Alegia, herri honetan jaiotzen den persona orok eduki behar du eskubidea, hezkuntzak bermatu behar du eskubidea, gaitasun bat edukitzeko, euskeraz bizializatzeko, euskeraz lan egin izateko, eta bar. Beraz, hori bermatzen ez den bitartean, hariko gara desberdintasunak betikotzen. Eta beraz, jokoan dagoena hori da, horri traba jartzen dizkiona, kasu honetan alderdi sozialista, ari da hartzen posizio bat oso nazionalista, kasu honetan. Eta delako gai bat, beraiek izan ziren hizkuntza ereduak sortu zituzenak bere garaian. EAJ-arekin gobernua zeuden, EAJ esan zuen, hau alderdi sozialistaren eskuetan. Eta horrek ekarri zuen sekulako gatazka. Hezkuntza komunitatearekin, euskalgintzarekin eta herritar askorekin. Eta horrek eman dituen emaitzak. Orduan, nik Eusko Alderdi Jeltzaleari esango niokena da, eta Joseba Egibarrek esan duenean oinarrituta, eta igandean EAJ-ko ordezkariek errenterian esan zituztenetan oinarrituta esango nioke, eman diozatela buelta bat, erabakitzen ari diren horri, zeren pena izango litzateke azken une honetan, hainbesteko aurrerapenak eta akordiak lortu ondoren, atzera botatzea, zer eta alderdi minoritario batek inposatu nahi izan duelako, gizartearen gehiengoaren aurkako zera bat, nahi bat eta behar bat, ez? Hezkuntza legearen bueltakoekin adi egongo gara, emango duelako, baina orain beste gai bati helduko diogu, izan ere Gasteizko Udalaren gazteria zerbitzuak Gaztea Arteren laugarren ediziorako sorkuntza lan artistikoak aurkezteko epea zabaldu du, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Ane Pedruzo, gazteria teknikaria. Kaixo, Ane? Kaixo, berdion. Aipatu dugu, ezta? Gazte Artearen laugarren ediziorako lanak aurkezteko epea ireki da dagoeneko. Ez dakit, norentzat dago zuzenduta sorkuntza hau, eta, lehiaketa hau, eta zer da? Begira, Gazte Arte sartzen da gazteria zerbitzuak dauka sortzen izeneko eskaintza bat, eta eskaintza horren barruan eskaintzen dira deialdi ezberdinak, tartean Gazte Arte.
urte askoan eginda Gaztekliklak, jarraituko dena egiten beste bolada batean, baina horten heldu nahi izan digu berriro Gaztearteri geneukana lozorroan, pandemia izan genuenetik, ez da berriro egin. Eta, sortzenek daukan berezitasuna da, direla, eskaintzen dira sormen prozesu gidatuak, bai? Orduan, bertara aurkezten diren gazteek, bizi dezakete sormen prozesu bat, arlo zehatzetan profesionalak diren artistekin kasu honetan, Gaztekliklaken kasuan argazkilari eta bideogileekin, eta Gazte Hitzaken kasuan dela ere dagoen beste deialdi bat, idazleekin, ez? Eta Gaztearteren kasuan, irabazleek biziko dute sormen prozesu tutorizatu bat, artean profesionalak diren pertsonekin, eta horrek suposatzen du ikasketa handi bat, ez? Gero norberaren ibilbidean aurrera egiten oso lagungarria izan daitekeena. Kasu zehatz honetan, deialdi guztien xede taldea berdina da, 14 urtetik 25 urtera bitarteko gazteentzako da, eta bi kategoria zehazten dira, 14-19 urte bitartekoa lehena, eta 20-25 urte bitartekoa bigarrena, ulertzen dugulako adin tarte horretan ezberdintasun nabaria dagoela 14 urteko baten artean eta 25 urteko baten artean, orduan, nolabait lehenesteko adin tarte guztiak. Eta, hoxe da, Gaztearteren funtsa da, gaia librea da, horrek suposatzen duen guztiarekin, norberaren burutik atera daitekeen guztia izan daiteke, lekua dau, eta edozein arte disiplinatan aurkeztu dezakete sormen artelan bat, obra bat. Gure lemean esaten dugu, obrak bilatzen ditugu, ez? Eta aurkeztu egunean Gaztearteren deialdi berria, obra bat irudikatu genuen, horren bila geundelako, obren bila. Orduan, edozein obra izan daiteke ilustrazioa, artea, plastikoa, eskultura, ez dakit, bideo-instalazio bat, performance bat, nahi duten forma eman zaio, baina izan behar da obra bat, aurkeztu daitekeena, sortu daitekeena lantegi ireki batean. Izan ere, urtarriaren hasieran, 4 lan aukeratuko dira, eta 4 lan hoien, 4 obra hoien egilek biziko dute lantegi ireki bat, Montermoso Jauregiko hurbiltegian dela espazio bat Gasteizkoa oso ederra, eta bertan izango dute lantegi irekia, eta horrez esan nahi du, publikoa joanalko dela beraien sormen prozesu hori bertatik bertara ezagutzera, interaktuatzeko aukera izango dute, ordan horrek ere beraztuko du proiektua bere horretan, eta hor egongo dira irabazleak beraien tutoreekin, tutoreak izango dira esan bezala arloko profesionalak, eta egongo dira ere tutore edo komisario laguntzaileak izango direla Gaztearteren aurreko edizioetan parte hartu duten 2 pertsona, 4 edizio, hau da 4. edizioa, ordan badago horre arrobitxo bat, Gazteartetik pasatu dena, eta 2 pertsonek egingo dute tutore laguntzaile lana ere, nolabait trebatzeko, ez? Tutore lan horretan, esperientzia bat egiteko bide horretan ere. Eta hoxe izango, eta gero sortutakoekin egingo da erakusketa kolektibo bat. Badaukago hemen espazio bat, nahiko berria dena, Labe Gaztez laborategia, gazteentzako sormen espazioa da, gazteria zerbitzutik ere kudeatzen dena, eta bertan egingo da erakusketa kolektiboa otsailean zehar. Beraz, bada, zure buruan dagoen horri bide bateko aukera bat, sortzeko oso modu berezian, lagundua, publikoaren feedback horrekin, eta gero kolektiboki erakusteko espazio kutxun batean, espazio polit batean gazteentzako referentea dena. Aipatu duzu, ez da, gaia librea izango dela, sorkuntza askea, eta gainera Gazteartek 3 fase ditu, ez da, lehiaketa, formakuntza bat tutoreekin, eta horrez gain, erakusketa hori gazteentzat dago zuzenduta, ez dakit, aipatu dugunez lehen, dagoeneko izen emateko epea dagoeneko abian dagoela, ez dakit, mezuren bat zabaldu nahi duzun gazte horientzat, lehiaketa honetan parte hartzeko, eta gainera ez denla bakarrik lehiaketa ez, haratago doan hori. Bai, nik sinizutanago denok daukagula barruan sortzaile txiki bat. Behar bada batzutan ez dugu gehiegi entzuten, ez duzula zertan, zan nahi duana da ez duzula zertan, behar bada artearen munduan bete-betean murgildua egon, ez? Nik uste denok daukagula zerbait kontatzeko, eta uste dut horrelako deialdiek aukera ematen dutela barruan dagoen horri bide emateko, ez? Orduan, animatu, ideia bat badin baduzue, paperean jaso, egin behar dena da,
izenburu bat jarri, obra horri, adierazi, deskidapen baten bitartez adierazi, zer denen egin nahiko zenuketena, baldin baduzue zirriborroren bat, edo zerbait lagundu ezakena irudikatzen zer den, bidali ere bai, eta horiek guztiak epaimai batek baloratuko ditu, eta aukeratzen direnak egikarituko dira, esan bezala, prozesu lagundu baten bitartez. Horrez gain ere, 300 euroko saria irabaziko du parte hartzaile bakoitzak, galeratzen dugulako lan orduak egongo dira, eta lana ere simbolikoki bada ere, baina ordaindu behar da, egiten dena alegin hori. Eta gero egin behar da ere bai, erakusketan, egingo da katalogo bat, jasoko duena, egindako lan guztia, parte hartzaileen ibilbidea ere bai, eta beti hastapenetan batez ere ilusio egiten du, izatea horrelako euskarri bat, zeinetan jasotzen den, egin duzun hori, zein zaren, ordan, bada aukera polit bat, buruan dagoen horri bide emateko modu lagunduan eta ezagutzeko ere, interes antzekoak dituzten gazteak ere, artearekin lotura bat dutenak, edo kezka bat, edo, bada horre sare polit bat egiten hasteko modua. Beraz, gu zuen obren zai gaude, urriaren 25 arteko epea daukazue, aurkezteko, eta posarren hartuko ditugu, eta ea ze sortzen den hortik, ze karo, hasiera bada, aurkezten den hori, gero, jungo da bere forma hartzen, jungo da aldatzen, eta hori ere oso polita da, ez? Dela bizia hasieratik, zerotik hasia, amaiera arte, jungo da hor, dagokion forma hartzen, eta bakoitzak eman nahi diona, eta prozesuak eskaintzen dionarekin. Eskerrik asko, Ane Pedruzo, gazteria teknikaria, gazte artearen lehiaketaren nondik norako guztiak azaltzegatik, hurrengora arte? Ez horregatik, eta markatu, norbeten nahi baldin badu informazio gehiago, sortzen VG Instagramean hor dago guztia, bale? Horre ikusi dezakezue. Mila esker zuei. Eskerrik asko. Agur, Ane. Entzun dugu, orain beste gai bati helduko diogu, gaurko datuak dira, langabe datuak, izan ere, Hego Euskal Herrian, 1791 langabe gutxiago zenbatu dira irailean. Hala ere, enplegu legearen inguruan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoa, EH Bilduk dio, enplegu politika pasiboen falta dagoela, eta legea mugatua izango dela. Bideo bat jarriko dugu gaiari heltzeko, eta orain helduko digu gaiari. Enplegu legeak lanbide indartzeko balio behar du. Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzu Publikoa bezala indartzeko balio behar du. Lanbidek egun duen izaera juridikoari eutsi egin behar dio, erakunde autonomo gisa. Figura horrek kontrol publiko eta gardentasuna hobeto bermatzen dituelako. Lege proiektuak ordea zuzenbide pribatuko erakunde publiko bihurtu nahi du. Baina gu horren aurka gaude. 2011an lanbide sortu zenean horren inguruan egon zen adostasunari eutsi nahi diogu. Hezkuntza legean zuzenketak, enplegu legean zuzenketak baita ere, izan EH Bilduk adierazi du, lanbide indartzea izan behar duela, enplegu legearen helburua edo. Zentzua dauko, azkenean, enplegu lege berri honek izaten dau lan eskaintzen datu base bakarra sortu beharko dala, baina azkenean ez da bakarrik hori, datu base bakar bat sortzea, ez da lanbideren indartzea, edo bai bere arazoak daukon konpontzea sortzen, bai esaten dute ere udalek protagonismo handiagoa izango dutela, ikusi beharko da, nire ustez, justo egin duzun elkarrizketaren inguruan, lanbidek eta bai enplegu lege honek nire ustez
gazteen, gazteek langile munduan sartzeko erronka asko dituzte, ez? Eta azkenean nik somatzen dut, ez, nire lanean, ez? Badatoz gazte batzuk eta nagusiak dienak aipatzen dute, ez? Sistema honekin ez da zela konforme eta aldaketak nahi dituztela eta arrazoia daukie, ez? Azkenean, orain arte, ez, onartu izan dituzten egoerak, gazteok ez dugu nahi pairatu, ez? Eta arrazoi guztiarekin, ez? Hainbeste lan orduak, gero bai, konziliazioan arazo ugari ukitzea, ez? Eta hori, nire ustez lege baten barruan egotea eta konpromesu hori hartzea, zentzu asko dauko, ez? Azkenean, batzuk esaten dute, ez? Oingo gazteak ez dute nahi lanik egin, eta hori ez da egia, ez? Pentsau beharko dugu, ez? Zenolako egoeratan egin duten lana hainbeste belaunaldi, ez? Eta gauza berriak kartzea, ez dakite badaz proposamen batzuk, non astea 4 egunetan jartzea, ez dakit hori aproposa izango litzateke sektore guztitan, ez? Baina bai, olako ikarpenak behintzat ikustea eta ikastea komuniko litzateke, ez? Telelana, adibidez, ez egun guztitan, zen egiten dut telelana eta besta ez da oso egokia, ez? Ze beste jenteen falta somatzen da. Baina bai, modelo hibrido edo lakoak saiatzen edo behintzat aztertzen, ez? Hainbeste belaunaldi egindan edo egondan sistema bat bakarrik urte askotan egindalako ez da arrazoi guztia, ez? Hori sektore guztietan komeni denala, ez? Ikusiko da, sektore bakoitzak zenolako beharrak dituen eta konponbideak bilatu. Bai, egia da, lanari dagokionez, lana eta kapitalaren arteko orekak desorekatzeko joera eduki dutela etengabe, ezta? Alegia, lana ahultzen joan da eta kapitala etengabe indartzen, eta horre suposatu du prekarizazio bat, proletarizazio bat belaunaldi berriena ikaragarria, pixkat gure belaunaldia izan da azkenekoa nolabait garai onak ezagutu dituena, txarrak gehiago, onak baino orduzkeroztik krisi permanente batean gaude, eta hori beti izan da langilearen kontura. Eta langilearen kontura hemen belaunaldira ulertzeko pobrezia eta pobretze ikaragarri bat egonda, kontratuen aldaketak egon direlako, baldintzen aldaketak egon direlako, eta hori eginda nolabait sortu zarrakala bat, inkluso, esan bezala, belaunaldien artekoa den, alegia aurre jubilazioak egin dira, ziurtatu dira lanpostu batzuk beste batzuen kontura, eta bar. Eta horren, sartu direnean gazte kohorte berria, gure belaunalditik hasita urrengoetara, baina sartu dira lan merkatuan askoz ere baldintza ahulago eta txarragoetan. Horren, joera hori, Europa osoan garatzen ari den joera hori da, langileriaren pobretze prozesu estruktural eta sekular bat. Eta hamarkadak irauten ari dena, eta iraungo duena. Orduan, egia laneskurik ez dagoela, baina lanesku edo gutxi dagoela hanba sektoretan, sektoreak oso proletarizatu daudelako, oso baldintza txarretan daudelako, eta gero ere, langileen baldintza txarroiek dituzte beste ondorio batzuk ere, bai demografikoak direnak, etxebizitzari dagozkionak, aisialdiari dagozkionak, ikutzen dituzte eremu guztiak. Orduan, langileen barruan ere desberdintasunak daude, arrakalak daude, bai noski generoen artekoak, baina baita ere belaunaldien artekoak. Eta tamala da horrela esatea, baina gaurrengo belaunaldiak okerrago bizi dira. Garai bateko belaunaldiak baino, eta gauzak ez badira aldatzen, urrengoak ere okerrago biziko dira oraindik gureak baino, ezta? Horregatik da importantea ez lan bat iuko egitea, baizik kontrapeso batzuk egotea, eta inkluso, sindikatuak ere asko aipatzen da ze mobilizazio gaitasuna daukaten, eta
baina iruditzen zait sindikatuek berek ere kanpo uzten dituztela sektore asko, ez daudenak antolatuak, ez daudenak ez daukatena presio gaitasunik, ez daudenak debate publikoan presente, beti ikusten ditugu sektore berdinak, behintzat visualizatuta, borrokatzen, bai sektore publikoan lanean ari direnak edo bestelakoak, eta aldiz beste sektore batzuk iaia ikusetzinak dira. Egia zaintza eremuan hasi dira osatu mugitzen, greba garrantzitsu batzuk egiten eta, baina horiek ere gutxiago bisibilizatzen dira. Garbi dagoelako, ez daukatelako beste langilearen barruan, beste sektore batzu daukaten indar hori. Iruditzen zait, hor badagoela zera hausnartua, eta legeak egiten direnean, errealitate horiek edo kontuan hartuak dira lege horien baitan, edo bestela eriko gara beti, sektore berdinak, sektore berdinen demandei erantzuten, eta beste sektore pila bat kanpoan uzten, ezta? Eta horrekin bat egin da, askotan esaten da, ezta? Sektore maskulinizatuak direnetan, gatazkek ikusgarritasun asko handiagoa dutela, eta feminizatuak direnean, adibidez, asko gutxiago. Hemen ikusi izan dugu, ez du zen gatazka, zenbat entzun zen, egia da, batezko langileak violentzia pairatu zutela ertzainaren aldetik, eta oso gatazka gogorra izan zala, segun asko, baina bebai adibidez Guggenheimko garbitzaileak hor egon zian, urte asko eta denbora asko, eta komunikabideetan oso gutxi irten ziren, eta hor ikusten da, edo bebai, bai zaintza lanak egiten dituzten hainbat emakumeek eta hainbat sektorek hor da, euren gatazkak egunero irteten die, baina oso gutxi, edo nire ustez, gizarteak ez da konturatzen hainbeste, eta hori zentzua dauko, jonek esan dauen moduan, azkenean bada sarrakalak, bai emakume eta gizonen artean, baina bai egia da adinaren arabera, arrakala asko somatzen diela, eta azkenean normala da, behar bada, gazteok ez izatea inbeste, ez dakit nahi, edo ez sentitzea eroso sistema honetan, ze oso zaila da, eta adibidez, kasetariok ez gare inoiz greba baten, edo grebetan sartzen, gu kontatzen dugu, zenbat langileek ez pairatzen dituzten ordutegiak edo soldatak, eta gero gure sektorean oso zaila da gu sindikalizatuta egotea edo bai manifestazioak antolatzea, eta hori ikusi beharko genuke, zergaitik gertatzen da, edo zergaitik justo askotan hitz egin, idatzi eta jarraitzen ditugun hainbeste grebak eta gurian ez dugu edo ez gare ausartzen, greba bat antolatzen edo gure, egia da. Gazteak ez dutenean, gazteak greba egiten dutenean da ez dutelako lan egin nahi, edo parte hartzen dutenean. Eta emakume, pentsazazue, zalantzan jartzen dela ere greba feminista baten zilegitasuna. Zilegia den edo ez, baina hau greba feminista bat egitea, ematen duen ez, hori, ez badura sektore batzuk ez dutena inungo zilegitasunik aldarrekapen batzuk egiteko. Eta hemen, orainik ere, ezkerraren iruditerian, langileriaren iruditeri bat dago, estetika bat oso bintaxa, oso 20. mendekoa dena, eta irudikatzen duguna, hori tubazeseko langile bat, greba bat egiten, eta ematen dut gainera emakumeak ez duela inongo paperik, eta ez da egia, emakumeak greba historikoetan, eta hemen Alto Sornosen eta indirenean emakumeak sekulako papera jokatu dute greba horietan, erabat invisibilizatuak izan direla, noski, emakumeak seme-alabak, familia osoak, aitonak, aita greban egotea, suposatzu familia osoak greban egotea, ezta? Hori izan bere garaian, baina egia dena, gaur egungo proletario baten irudia dela, neska gazte batena, lan egiten duena sektore prekariatua deitzen den horretan, Espainiar estatuan 30-35 artean mugitzen den sektore bada, eta da sektore bat langile izan da pobrezia egoeraren limitean dagoena, eskubide askoz gutxiago dituena, eta hori da gure garaiko eta gure mendeko proletariadoa hori da. Eta hori mobilizatzen hasten denean, edo horrek zerbait egiten duen, ematen du horrek hori ez dagoela agendan, hori ez da kontua dela, zeo porraldi daukan
hezkuntza publikoko irakasle batek, eta ni alde nago, eukiditzala alkibaretuen oporraldi guztiak, inungo zalantzaren, familiar eta lagunon askauzkator, baina bestean on dago. Zaintzan lan egiten duen jendea, garbitzailea den jendea, ikertzailea den unibertsitatean, kazetaria direnak ere, oso gero eta feminizatuago dagoen sektore bat dena, gero eta prekarizatuagoa dagoen sektore bat dena, gero eta prestigio gutxiago dagoen amaila askotan, ezta? Hori guztia gelditzen da kanpoan, eta errealitate horrek sortzen duen arrakala ikaragarria da. Gero, kexatzen gara nola demokrazia bera krisian dagoen, ezta? Eta iruditzen zait, krisi hori eta gazteen artean demokrazia momentu honetan daukan fama txar hori, demokrazia gaur egun ez dago modan, jendea, Europan belaunaldi batzuetan gero eta identifikazio txikiagoa dago sistema politikoarekiko, honekin zerikusia dauka ere, ez daudelako aukera berdintasun erreal bat, eta hori hausnartzeko, nik uste guk ere asko egin dezakegula, komunikabideetan gauden momentutik, hori ere hortaz hitz egiteko. Zeren, azkenean, ez dugu asko hitz egiten, edo ez nahikoa, ez da? Horrean nire sensazioa. Langileen pobretzea aipatu duzu, ez da? Eta gaina, erosketak, gasolina, hipotekat, hau da, oinarrizko gastuak gero eta gehiago igotzen dira, langileen soldatak ez dira horretan igotzen, eta gainera adituek diote, badirudi, udazken honetan baita ere, oinarrizko kontuetarako joango dela familien aurrekontu handi bat. Bai, azkenean normalizatzen ari gara normala ez den gauza edo egoera bat, eta da pobrezia. Jentia esaten da, ni ez naz, badaz ikerketak, non? Jentia, bai Euskal Herrian eta baita estatu mailan ez dienak eure buruak pobretzat hartzen, eta pobreak dira. Eta hori oso latza da, ez die konturatzen, eta gainera sistemarentzat hobea da, pertsona pobre bat, pobre dela eskonturatzea. Ze azkenean, jarraituko dau erosten, jarraituko dau sistema honetan parte hartzen, ez da kexatuko, ze, pobreak beste batzuk dira, ez? Ni behar bada, urte honetan ezingo nahi zefan ez da gitoporretan. Edo ezingo dut kalean edo jatetxe baten bazkaldu edo afaldu. Edo ezingo naiz lagunekin irtera bat egitera joan. Eta zare konturatzen, zenbat eta zenbat gauzak ezin dituzun egin zure ekonomiagatik, eta behar bada, sistema horretan, pobrea zarela, edo zuk uste dozun, esaten den moduan, klase media hori ez da existitzen, ez? Zergaitik, badibidez ni, 29 urtekin zergaitik ezin dut etxe bat erosi, ez? Nire ama nire urterekin, ni eukin hauen, nire aizta aurdun zegoen, etxe bat zaukon, nire aitarekin eskonduta zauen. Hazen nolako bizitza espero zaigu guri, azkenean gazteoi, gaur egun, ez daukogu gauza asko egiteko aukera, eta azkenean da egoera pasibo baten gaude ere, azkenean lan egiten dugu, ez gare, zelan hainbeste pertsona gizarte honetan pobrea da, naiz eta lan bat euki, eta naiz eta egunero lanera joan. Eta hor dago arazo bat, eta arazo hau sistema osoarena da, eta bai nire ustez agintariek begiratu beharko dute, zer egin hau gainditzeko, edo behintzat, ez dakit konpontzeko, azkenean normalizatu egin dugu. Hina ipatu duzu, erdiko klase hori ia ez dela existitzen, oin bi joera edo abaratze zara, edo pobrea zara, bi estremuak daudela, edo joera hori ari dugula jarraitzen. Polarizazio sozial bat, argi eta garbi, ez. Egia, kapitalismoaren garaipen ideologiko kulturala da aberastasuna lotzea konsumoarekin, ez. Orduan, konsumismoarekin, hori da aberatsa izate, hori da klase ertaina izate, hori da dena delakoaz. Eta ez benetan bizitza egoki bat posible egiten duten oinarri materialekin, ez nahi dute. Beraz, ez zuke epatu dituzun horiek, agian jende batek egin ditzake, agian oportxo batzuk ordaindu ditzakezu, agian mobil bat erosi dezakezu, edo agian dirua gastatu dezakezu konsumitzen honetan, eta bestean eta horrek sortzen du, nolabaiteko ongizate faltsu bat, non
sentiarazten zaituen berez etzaren klase bateko kide, ez? Eta beraz horrek eramaten zaitu, soria pixkat dominazio kulturalaren bidez, eramaten zaitu, xaloa izatera, ez protestarik egitera, pentsatzen duzulako, nahiz eta ez daukazun etxe bat erosteko aukerarik, ez daukazun familia bat egin ebalin baduzu, nahi duzun modukoa egiteko aukerarik, ez daukazu lan normal bat, astean 32-36 ordu, pentsatzu, Sobietar Batasuneko konstituzioan ja lanaldi horiek horrela konstituzioan onartuta zeudela, bere garaian ere, duela 100 urte onartu zen 40 orduko lanastea, eta 100 urtetan 40 ordutan jarraitzen dugu 100 urteren ondoren, ez da, ordan, hori da, eta ero klase ertainaren mitoa egia da, metodologikoki klase ertainaren existentzia bera zalantzan jarri daitekela, ez? Baina, onartzen balin badegu, klase ertaina izan daitezkeela profesio liberalak, funtzionarioak eta burgesia txikia deitzenen hori, funtzionario goi-kargu zuzendaritzetan daudenak eta bar, hori balima klase ertaina, bai esan ezakegu gero eta zailagoa dela klase ertaina horren parte izatea. Aukera ate horiek oso itxita bezala geratzen direla ere, belaunaldi berrientzat, oran, aspirazionala zen hori, ez esatea, ez lanean eta gutxi kobratzen eta bar, baina ikasten balin badut eta master txukun bat egiten balin badut eta bar, klase ertaineko kide izatera iritsi naiteke, hori guztia erortzen ari dela, eta gainera klase ertain batzuk berantz datozela oso nabarmen, ere horre guztiak ezin egona sortzen du. Egia Euskal Herrian, eta ez diote arrazoirik eman nahi EAJ-ari, baina Euskal Herrian, prozesu hori ez dela hain gogorra beste tokietan bezain beste. Ez Frantzian geratzen ari dena ikaragarria da, zentzu horretan, klase ertainoen erortzea, pobrezia, langileen pobreziaren egoera hori, eta deskonexioa eta hori da, datorren mundu hori. Baina klase ertainaren mito hori da dispositibo kultural bat, ideologiko bat, oso efikaza dena, sinistarazteko benetan zure egoera ez dela errealki dena bezain txarra. Gainera askotan, demagun barronka demografikoari aurre egiteko, etxe bizitzaren aferari aurre egiteko, egiten dutena erakundeek edo da dirulaguntzak jartzea, baina azkenean dirulaguntza horiek ez dute afera konpontzen, estaltzen, baizik. Bai, eta gainera badaz pertsona asko ez dienak sartzen justo dirulaguntza horietan, ez? Adibidez, gaur asko harinaz hitz egiten nire buruz, baina nire ustez nire realitatea gazte askorena da ere, ez? Eta gaur egun, VPO edo protekzion ofizialeko etxe bat erosteko kondizio batzuk eduki behar dituzu. Eta ez oso garaztiak ez die merkeak. Eta pertsona batentzat, ez dakit 400.000 edo 300.000 euroko etxe bizitza bat, gaztea izanik eta gure soldatekin oso zaila da, ez? Eta azkenean hori hartzen dute diru laguntza moduan, edo adibidez alokabide diru laguntza, ez? Tope bat dauko. Behar bada Bilbon bizitzeko edo herri txiki baten bizitzeko, ez? Ez dakitzen bada, 700-800 euroko errenta bat izan behar da, eta gaur egun ez da horrelako errentaik, ez? Alokatzeko edo alokairu bat lortzeko, ez? Eta hortaz, nire ustez, nahi izaten dute, alako instituzio moduan, ez? Bera aurpegia garbitu, eta esaten, gu diru laguntzak proposatzen ditugu edo ematen ditugu, baina, gero jendeak ez nahi baldin badau, hor konpon, ez? Eta hori ez da gizarteari laguntzea, ez? Eta hori errazten dau, ez? Hainbat eta hainbat pertsona errealitatearekin deskonexio hori errazten dau, eta askotan Jonek esan dago moduan, ez? Asko pentsatzen dute, justo, kesatzen dutenak ez eskerrakoak diela, ez? Eta ni eskumako edo beste alderdi batzuetako jendearekin hitz egiten dudan bakoitzan, eurak nahi izaten dute aparte bizitzea, ez? Eta behar bada unibertsitate pribatu batera joan, eta lan egokiago bat lortu, aukera dutelako, ez? Eta azkenean hori da segregazioa, ez? Burges edo
edo bintzak kapitalismoan eroso sentitzen diren zen, hainbat familiak ez daukik inongo arazorik, ez? Eta feminismoaren barruan, ez? Ni adibidez hitz egiten dudanean, emakume nagusi batzukin, ez? Aipatzen dute, ez? Guria bai izan zen erronka bat, eta guria bai izan zen borroka bat, ez? Sufragioa lortzeko, edo langileak bihurtzeko, eta zuena, ez da, bai da, ez? Azkenean, egunerokoan, matxismoa hor dago, ez? Eta egunerokoan, pairatzen dugu, ez dakit pobrezia, baina behintzat, bai arrakala oso handiak, ez? Eta hori, salatzea, garrantzitsua da. Azken horrekin bukatu beharko dugu gaurkoa, denbora barik gelditu gara. Eskerrik asko beste behin ere, Maialen Ferreira eta Jonan Zagurekin izateagatik. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, Karina Suarezek giaduta. Orain arte. Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uniko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen.